Arratsaldeon, emaztean kontrako bortizkeria eta eztabaida, justiziak eta erakundeak duten erantzunkizunez, setasunak bere alan ere aulaso lankidearekin. Larun batean hemen Ziburun, Euskal Liburu eta Disken 5. azoka ospatuko dute, Maizu Beldia entzunen dugu. Eta bururatzeko Malda Bizi, zigor artistak Didamaretoan Baionan proposatzen duen erakusketa. Donibane Loitzuneko maiatzastapeneko erailketa matxistak eztabaida sortu du justiziak eta erakunde publikoek duten erantzukizunaren inguruan. Ekidin zitekeen hori da elkarte feministek amorruz eta minez aldarrikatzen dutena. Berak salaketa ez jartzea ez du esan nahi ez dagola arriskuan beraz bai. Posible zuten zerbait egitea noski. Plus on est en proie à des situations de fragilité, de précarité, plus on est victime de violence. Egungo justizia ereduak biktimak babesgabe uzten dituela salatu dute eta nahikoa egin etzera diote. Protégé à l'hôpital, mais protégé par qui? Nork babesten zuen, ospitaleko langileen lana alda indarkeria matxista esaten dutenak babestea. Berriro ardura beste norbaiten gain uztea da, diote. La responsabilité, encore une fois, sur un personnel qui n'est pas, c'est pas la faute des gens de l'hôpital. Le 1er mai, Fiskalak baina, elle était en sécurité à l'hôpital. Ospitalean seguru zegoela eta bere kabuz irten zela argudiatzen jarraitzen du. Bikotekidearen aurka frogarik txikiena ere etzegoela. Ne permettait d'impliquer avec Ite emakumeak berak errugabetu zuela ospitalea berak bakarrik utzi zuela eta hori guztia kontuan hartuta France Play irrati publikoan berretsi zuen etzela akatsik izan. Baina elkarte feministak kexu dira ardura guztia emakumearen parte hartze aktiboan jartzen dela ez badute salatzen ezin dela ezer egin argudiatuta. Baldin bada eskalean zegoela prostituzioan eta ez dakiz zer argi dago oraindikan babes gehiago behartzula. Kasu honetan erabat zaurgarria zen emakume bat bakarrik utziz. Ipar Euskal Herrian indarkeria matxistagatik 800 ikerketa inguru daude urtean fiskalak nabarmendu duenez. Baina elkarte feministek berretsi dute ikerketak kasuen gutxiengoa direla. Planin familialean esaterako Une plainte sur 10. Sur 10 viols, il y en a une femme qui porte plainte. iristen zaizkien 10 emakume bortxatuetatik batek soilik jartzen du salaketa. Qui ne veulent pas porter plainte. Parce que elles ont vraiment eta zergatien artean behin eta berriro gertatutakoak kontatzera behartuta daudelako, galdera asko erantzutera eta horrek trauma asko ekartzen ditu. redit. Et donc ça réactive le trauma. Eta probak izan ezean, sinesgarritasuna kentzen zaielako. À porter plainte. Et le premier témoignage qu'on a, c'est non, de toute façon, c'est parole contre parole, ça n'ira pas, j'ai pas de preuves, j'ai pas été. Beraz, salaketen 3% soilik bukatzen du epaiketan diote. En 3% de dénonces qui ont été allées jusqu'au jugement. Salaketen 87% artxibatzen dira. Déjà, quand tu arrives à dénoncer pour un viol, c'est déjà 97% qui ont été des non-lieux. C'est flagrant. Donibane Loitzunen eraildako emakumea Euskal Herriko lehena da. Baina, eraildako emakumeak 50-tik gora izan dira jada aurten Frantziar estatuan. Gaur gaudela maiatzan 52 emaztek zenbatuak izan dira, akatuak izan direla erailak estatu frantsesean. Hori dakigunak, egongo dira ziurazki beste batzuk. Benkaro, 52 emazte ireiak baldin badaude zenbat izan dira zaurituak. Horregatik, baliabide gehiago ezinbestekoak direla diote, eta injustu Frantziako gobernuak kontrakoa egiten duela salatu dute. En France, en 2024, c'est 8 millions de moins sur le droit des femmes. En 2025, ce sera 20 Emazten millions. eskubiden aldez 8 milioi euro gutxiago, 2025ean 20 milioi gutxiago. Hau alda erantzun egokia jendea hiltzen duen arazo batentzat? Qui meurent sous le coup de leur compagnon ou ex-compagnon. Donc en fait, qu'est-ce qu'ils attendent? Hemen emakume bat hilda diote, estatuan urtero 100-tik gora direla, gogorarazi dute. Ziburuko 5. Euskal Liburu eta Disko azoka eginen da ekainaren lehenean. Dagoeneko ezinbesteko hitzordu bilakatu den topaketa euskara hutseko lanekin.
Abiatu ginen zinez gure beharretatik hutsune bat betetzeko, hemen hori euskarazko liburu bat erostea nahiko komplikatua baita, ziburu batean, edo Baionara, edo Iruna joan behar duzu, eta, azoka giroa oso berezia da. Bertan duzu eskura, bai argitaletxekin, bai idazleekin mintzatzeko parada duzu, liburuak aukeratzeko ere, aurrendako ere badakit, geroztik ziburuko familia asko, bere erosketak, urteko erosketak, hemen egiten dituela. Behar bati erantzunez sortu zen azoka egun, motore bilakatu da euskaraz bizitzeko eta baita euskaraz plazer hartzeko ere, hitzordua beratx eta initzak eskainiz, liburu aurkezpenak, kontzertuak, ikusgarriak eta bar. Ziburuko herriko plazaz gain, 4 gune dira orotara izan ere urtez urte handitu zari da eta aurten 41 argitaletxe edo disketxe izanen dira presente. Geroz eta gehiago dira gainera bertan aurkezpenak egin nahi dituztenak sortzaileentzat ere, agendan kokatutako hitzordua dela nabarmendu dute. Ez dugu baztertzen euskaraz argitalatzen ez duen inor, baina gure burbuila egiteko eskubidea dugu urtean behin otoi, gure modura eta euskaratik eta euskaraz bizitzeko eguna eta literaturatik oso garrantzitsua da eta hortaz aurre ikusia genuen, baina egiaztatzen da benetan, jendea hemengo ziburutarrak nola harritu egiten diren urtero, baina 41 argitaletxe eta dena euskara hutsean. Jendeak ez baita ohartzen, zea beratxa den gure kultura, ze sorkuntza dagoen, eta diluitua delarik besteen artean, badakigu ze gertatzen den. Badagoela edo ez dagoela ez dugu ikusten. Guk ikusgarritasuna eman nahi genion. Euskara ala ezkara, lemapean Gotzon Garateren omenez, egun nagusia ekainaren batean izanen denarren, ekitaldiek maiatza osoa hartu dute azokaldiaren karietara eta Doinuele plazen sarean ere kokatua da. Kepa Kixo Zigor eskultore edo margolaritzat ezagutzen dugu gehien bat, baina argazkilaritzan ere luzaz trebatua da. 1982 arte munduan zehar ibili zen Kapa argazki agentzia edota beste aldizkari ezagunetarako irudiak hartzen. Hasi nintzen noain dela urte asko argazkilari bezala, poesia ere idazten nuen, da gero 82an, hasi nintzen eskultura egiten, da geroztik eskultura besteik ez dut egin, da argazkirik nituen egiten, da hain dela 10 bat urte, nire kontatu behar zituen beste forma batzuk hartu, o beste itxura, beste medio batzutatik pasatu, medio desberdinak erabila behar nituen, eta argazkitzeko desio berri bat argitu zen nitan, eta nahi nuen beste argazki mota bat egin. 70ko hamarkadan iritsi zen Lapurdira Aretxabaletatik, eta Biarritzen halako anitz topatu ez baditu ere, Maldari eskaini dio bere azken erakusketa, Malda bizi izenekoa. Malda zer den misterio ikaragarria da. Badakizu jente gehienentzat malda goruntzi izaten da. Da ez da hola. Malda da dena. Dena. Da maldan gertatzen da gu, bezalako herrialde baten, malda zeigena den herrialde baten, gertatzen da, maldari esker gertatzen da gehiena. Gero badakizu malda bizi. Zer den ez maldan bizi. Baina malda bizi, zer da malda bizi. Natura eta Euskal Herria dira Zigorren inspirazio iturri nagusiak. Euskaraz mintzatzen zaio Malda, eta horregatik Ipar Euskal Herriko 3 lurraldetan ikusi ahalko da erakusketa, elkargoaren laguntzaz, Baionan, Irisarrin eta Maulen. Mugitzak polito eta beharrezkoa zaigu, hemengo jendeari, denentzat egina da eta guretzat egina da. Etorre zatela, denak ikuste da, eta ikusiko dute segurazki ezartzen ez duten mundu bat. Leku guztietan ez da gauza bere izango, erakusketa honentzat, baina hemen hazigira goitikan bera, menditikan itxasorot,
eta Irizarrin, ez dakit nola montatuko duten zuzendari artistikoak. Segurazki beste mota bateko erakusketa bat izanen da, eta Xiberon ere, agerian ere beste eliza baten da, eta hortaz segurazki iskan mistikoagoa izango da bidaia, uste dut, bai. Baionako Didamen ekainaren 16 arte ikusi halko da erakusketa. Ondotik Irisarriko ospitalean uztailaren 6tik urriaren 12ra. Eta bukatzeko Mauleko agerrian, azaroaren 8tik 2025ko urtarrilera. Sentitzen niz soriontzu ez, handia izango litzake, baina lan bukatua bezala eta lan bukatuak ematen duen postasuna bukatua denean. Eta beste zenbait gauza hasteko asmoekin, hau bukatua baita. Baina espero dut erakusketa hori, bai Baiona, bai Irisarrin da bai Maulen, jendeari gustatuko zaiola eta jendeak ulertuko dula guk erranen duguna. Horra, zigorren mundua eta malda begiratzeko modua. Guk irudi eder hauekin bukatuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!